Lehenengo egin genuen bidai bat, juginena San Franciscora, eta bertan hasi ginen pixa lokaletara juten, eta hango jendearekin jotzen, da horrela. Eta bueno, usu hasi izan pixa bateriarekin berriz ere, ez? Bai, utzitan eukan, eta azkeneko 6 urtetan edo oso gutxi jo nuen, eta han guzti hartu nion berriz, eta bueltakoan justo Ferminek eskaini zidan Zuloak proiektuan parte hartzea, eta, klaro, jarri nuen forman. Jarri behar nuen forman, orduan koldito eskaini izan laguntzeko orduak sartzean lokalean. Eta hola seginen, pixa bat, hasi ginen biak lokalera etortzen daula, eta egun batean ekarri genuen ordenagailua eta kamera pare bat, eta grabatu genuen kantu bat, edo kantu batzuk grabatu genituen, eta etxean ikusten genuen dela, esan genuen hostia. Gustatzen zaigu, ez? Sonatzen duna, eta horra seginen pixa bat lanean. Los Angelesen egon ginen egun batzuk, eta kriston erokeria, kotxe pila bat, jende pila bat, leku guztietan, kartel pila bat, eta batean iritsi ginen Joshua Tree desertura, eta ez dago zer. Eta orduan nigo nintzen arroka batetara, eta zegoen olako kriston bista polita, kriston argi polita, eta azmun jetxi nahi. Eta jai juntzen nahi eta venga jetxi bisa, eta ez, hemen gelituko naiz. Eta, venga, koiote, jetxi niña koiote, eta ez! Eta hortik kan. Eta ja koiote, jaja, koiote. Bai. Eta kolditona jam sesion batean, egin genuen lehenengo jam sesion. Hortan, bidai hortatik bueltatu San Franciscora eta gonbidatu gintuzten lokal batetara. Eta lehenengo ordu erdian kolditoia jozun, gitarra, bajua, bateria, beste gitarra bat zegona probatu nahi zuen, bestea, hori, revoluzio txiki bat, txiko tornado. Guretzako baitare, apostu fuertea zen izenaren kontua, baitare gazteleraz dalako, eta PH-ak, arraroan eri baitare txokatzen zidan. Baina era berean pentsatu genuen jo, pixa bat hausteko gaur egungo izenekin. Gu genuken kriston gogoa erakusteko gure proiektu berria, ez? Eta horregun da, kajita batean, ez? Egun horretar artea, guretzako kaja hori irekitzea izan zen kriston gogoa ganizkan. Gaina izan zen pasada bat, jendearen erantzuna izan zen impresionante, guretzako superpotente, ez? Eta orduandik kontzertu guztietan gutxi gora bera oso antzeko izan da, ez? Jendeari inpaktatu egiten dio, hainbesteko kaina, ez? Bien artean horrelako burrun bat sortzea, ez? Ni urdurik jartzen naizenean, saiatzen naiz eszenaretik kanpora ez begiratzen, eta orduan pentsatzen gaudela hemen. Hombre, gero alde batetik bai dala potentea biak bakarrik egotea, ez? Adibidez nik faiatzen badet, ni isiltzen maniz momenturen batean, edo kaka, utxe bat egiten badet, batean ez dagoz bajorik, ez gitarrarik, egiten du. Eta orduan, hostia da. Responsabilidade handia da, ez? Alde hortatik, eta gero, usua bai baterian dago, geldirik, eta biak aurrean jartzen geha beti eszenatokian. Baina ni nago pixka dorpegi amaten jendearen gana gerturatzen, atzea, ezakit. Bai, ez genitula nahi, zeuden kanta instrumental batzuk, kanta batzuk ez zeukatenak, hasieran ez da batek ez zeukan ahotsik. Baina ia bere hortan asko gustatzen zitzaizkigunak, eta ez zuten gehiago behar, irutzen zitzaigun igual ahots batek egingo zula espistatu atentzioa guri gustatzen zitzaizkigun inabardura horietatik, ez? Bai errepikapena beti berdina bada, azkenean lasaitu edo aspertu, ez? Sinonimo bezala erabili, ez guztia lasaitu eta aspertu. Eta zehozte aldatzen duzunean, sortzen da ez dinegon hori, ez? Edo ñabardura txikia aldatzen dijoa. Oitu ez dela ikusten, baina batean ez da betikoa, baizik eta pixka bat aldatu da, eta hori gustatu zaigu generalean bizitzan. Bai, astuna da, pisutxua, erritmikoa eraberian, ez? Hori, burua mugitzeko ematen dizu, ez da egit. Eta bai, potentzia handia dauka. Azkenian ere ustez da, nasketa bat, hainbeste urtetan entzunako musika guztiarekin. Nasketa bat izango nintzake, ez? Batu bezakegu Black Sabbathetik, edo Jimi Hendrix, edo Motorhead, Anestesia, Reisa Bentzakotxin. Ezakigu, lehen egian bizi ginen, eta egia esan taberna eta giro aldetik da Euskal Herriko herrietan topatu dezakezunaren antzekoena egia, ez? Ez da hain ez dakit, beste girotxo dago, ez igual.
Bai, azkenean jun zaitezke egiara bakarrik eta beti topatuko duzu norbait, ez? Beti dago norbait atrago hartzeko, edo pixat ditzeko, edo... Bai, etxetasun sentsazio hori daukan ikuste, musikarien zirkuitoan ere. Familiarekin ospatzeko egun bada, ez? Erabaki genuen, familiarekin ospatzea, eta gure familia beti izan da egia, ez? Egiako jendia eta bukoski gureko batzuloa, edo asko mugitzen ez? Beti mugitzen, baina... Pixa bat da hori, baita egun hori beti esaten dugu dala pixa bat... Azkarria da. Azkarria, ez? Azkeneko bazkaldu eta gero arratsaldean dena itxita dago, ez dago zer egiteko, ez? Ez dagunkaririk ez dago. Ez dago ez dagunkaririk irakurtzeko, erduan pentsatu genuen hori. Lagun artean urtea rematatzea ondo bengo litzakela eta horrexegatik gainean nahi dugu zerbait berezia egin baita ere. Bertsioren bat prestatu, igual lagunen bat gonbidatu, kantatzera. Baina, bueno. Orduan hori, izango da pixa berezia izango da kontzertua. Bai, potentea izango da. Bai.